I need to listen to my inner voice. Shaping through time and space, I don't really have a choice. The more you hurt me. Magiaz beteriko literatura da poesia. Jolas egiten du hizkuntzarekin. Baita erritmo, errima eta figura erretorikoekin gozatzeko sortua delako. Antologia poetikoek generoaren argazkia osatzen dute. Korronte literario eta testuinguru bat ulertzen laguntzen dutelako. Paloma Rodriguez Miñambres eta Jon Cortázar sei euskal poeten ahotsetara hurbildu dira bidea eta zauria lana ontzeko. Zer ezaugarri behar du izan poesia liburu batek zeure interesatuzteko? Ez da erreza erantzuten, ze poesia liburuek tendentzio ugarikoak dira. Eta orduan, eukiten dabe, bakotxak berezena. Orduan, inutzen jata, euki behar dala, hasi aurretiko konzentrazio bat, eta gero, garbi itxi, poesia liburua hitz egiten. Orduan, naturaltasuna da, nik gehien eskatzen dutze dana, eta gero, emozio puntu bat piztea. Irakaslea zara EHU-n eta ikerlaria Laida taldean literatura eta identitatea lantzen duzu bertan. Bai. Egia esateko, bueno, lehenengo itzasmatu neban, ez izan behar zuen mundekatik urbil Laida. Eta gero jarri genutzen esan nahia. Ez, berma da. Egia esateko literatura eta identitatea, iritzeinako identitate bai soziala eta bai gizabakananekua behar zuela astertu talde honek. Eta literatura gizartaren oihartzun giza eta literatura pertsonaren oihartzun giza. Literatur kritikaria eta aldi berean idazle izatea bateragarri alda. Nik ez dut zalantzarik egiten, bai. Eta batzutan idazleek izaten dituzte ideiarik handienak literatura munduan. Edo jartzen dira eztabaidan beste mugimendu batzuekin, edo ideia batzuk botatzen dituzte, eta orduan beste idazle batzuk jarraitzen dabe. Bide hori, adibidez, Aresti, ze poeta handia, eta era berean literaturari buruzko hausnarketa handiak egin zituen poeta bat. Labaseta, bueno, mungian gagoz, Labaseta idazlea, eta behin eta berriro, eta batez ere hori xerekin, poesiei buruz hitz egiten. Beraz, literatura egin eta literaturari buruz hausnartu, uste dut batera datozen elementuak dira. Adibidez, Atxagak bere itzaldi guztiak ederto prestatzen ditu literaturari buruz diranean. Atxagak badu literatur arkitektura bat eginda, eta badu baitare lan literario oso bat bere eskuetan, ba, gure esku utzita. Saiakera generoan egin duzu lan oparoa eta esan daiteke gainera edo behintzat aurten lan bat baino gehiago plazaratu dituzula. Bueno, hori da taldeak duen doaina, ez da. Talde lana egiten dugunok, ba, en fin, ez dugu bakarrik gauza bat egiten, baizik eta taldeari eskaini bakotxak alduena edo nahi lukeena handik bideratu, ez? Ingenieritza lana. Eta saiakerarena egia da, bueno, batzutan akademikoagoa izaten da, beste batzutan ez horren beste, baina ba, literatur kritikan eta literatur historian egonda, ba, saiakera da behar, egin behar nuen. Segituan, liburu honetaz hitz egingo dugu, euskal poesiaren antologia egin duzulako, baina ez eu bakarrik beste batekin egin duzulako. Bai, hor Paloma Rodriguez Miñambresek eta biok egin genduen antologia hori. Paloma ikerlaria da gure taldean, baina batez ere poeta da. Eta poeta nagusi bat sari birekin, berak badaka Ernestina Txampurzin saria eta Blas de Otero saria baitere. Harritzen gaituena ez da gorazarrezko konfiantza, baizik eta zenbatetan errepikatzen den gorazarrea euskal kritikan poeta hasi berria denean. Paloma eta Jon, biok zarete antologia honen sortzaileak, baina enkargo baten du sorburua nolakoa izan zen enkargu hori? Bueno, Suroeste aldizkariak, Badajozen egiten duen aldizkari batek, bazuen asmoa Espainiako, bueno, Iberiako
poesiaren antologia bat egitea, hain zuzen ere, urte muga jarriz. Orduan, aldizkari hortan agertu ziren Portugalekuak, Galiziakuak, Asturiasekuak, eta, bueno, ba, guri tokatu jako neburri batetan, Euskal Herrikuak aipatzea. Hasieran esan orain agertu dena, baina enkargua hori izan zen. Iberia osoko poesia bilduko zuen ale monografiko batetan parte hartzia. Behin erabakita lan hau egingo zenutela, nola izan da lan prozesua? Ba, lan prozesua erosoa izan da, bai, printzipioz hor beti zenbakien magia erabili dugulako, bai. Orduan horrek markatzen zuen apur batean antologia honen bidezidorra. Eta horrek ere albidetzen zuen autore batzuk azaltzea eta beste batzuk, ba, zoritxarrez ez azaltzea, ez? Orduan horregatik diot zenbakien magiak edo, bai? Elkarrekin egindako lana da, zuen bion artean banatu zenuten, hasieratikan bakoitzaren bete beharra? Ez, ez. Hasieran igual pisurik gehienan eukartu neban, baina, badinatzut, kanpotik etorritakoa denez, urte mugua zen poeten jaiotza urtea, ez? Orduan, 1980-koak, 80-tik onakoak izan behar ziren, eta, bueno, berak aipatu da ben, zenbaki magia hori horrek funtzionatu zuen, eta 80-tik onakoak hasi ziren argitaratzen 2000-garen urtean. Eta orduan hartu genuen, 2000-garen urtean baita ere, ez jaiotza da 1980, argitalpen urtea da 2000 eta 2000-tik kasik-kasik gaur arte, edo behintzat antologia egin zen arte. Orduan hor nik egin eban saretsu bat, esanaz, zenbat idazle ziren, zenbat poeta ziren, 80-tik onakoak, zer argitaratu zuten guztiok, hor badago, kasuntan esango dugu, kuadro magiko bat, garratu magiko bat, eta horren arabera aukeratu genituen, ez? Obra bi gitxienez izan behar zituzten argitaratuak, ba, hemen onartuak izateko. Artean, Izaskun Grazia Quintanak eta Asier Larretxeak bazuten euskal poetei buruzko dosierra argitaratua, baina erizpideak, eta bertan diozute gainera, eta baina erizpideak ez dira berdinak izan. Bai, ala izan da, bai. Orduan, aipatu izan dugu, haiek egindako lana ez, baina bueno, guk beste zera batetik jo nahi izan dugu. Orduan, bai, hemen biltzen direnak dira pixka bat, haiek, baino pixka bat gazteagoak. Bataren bat badago, ez, irizpide honen arabera zartzen dena, baina bueno, honek dira pixka bat berriagoak, edo gaurkoagoak. Sei poeta bildu dituzue antologia honetan, zergatik sei hauek? Bueno, lehenago esan dako irizpidea da nagusi, ez, bilatzen genuen trajektoria bat. Hori da lehenengo aipatu beharko genukena. Bigarrenez, ez da datu jakina, baina hemendik izei honetatik, hiru poeta izan dira Espainiako gazteentzako poesia sarian finalista. Hor egon dira, irabazteko sorian, Jon Benito, Asier Larretxea eta Beatriz Txibite. Orduan, gehien batetan trajektoriak agindu zuen, baina bigarren honek ere bere pisua izan du. Bai, hala, Alexandra. Zer bereizten ditu bata bestearen gandik eta zer lotzen? Bereiztea baino nik esango nuke lotzen duela. Bereiztea da beti abots propioa izango duela poeta bakoitzak, bai? Orduan horretan ja gehiegi igual sartzea. Baina amankomunean dutena bai, ez? Hau da, amankomunean dutena da hori gizartearen inguruko kezka, beti ere nitasuna, bai, hau da, identitatearen kontraesanak, paradoxak, bai, hau da, orduan pentsamendua eta bizitza, bai, nola batzen dituzten poeta hauek. Nik esango nuke igual hori, bai, nabarmentzekotan. Bueno, esan beharko dugu zeintzuk diran, ez? Uste dut, derrigorrezkoa dela, ozera, guk antologia egiten dugu, baina ahi esker, eta ahiek dira protagonistak, ez da? Ba, Jon Benito, ja ondo esaten ditu da, noren. Asier Larretxea, Jone Gorostarzu, Iñigo Astiz... Peru Magdalena. Peru Magdalena, astu. Eta Beatriz Txibite. Zei horrei esker, eginda
antologia hau. Baina hori, poema liburu biren egile behintzet, trajektoria izatea, ahotsaia, heldu bat, ez. Batzuk behar bada poesia itxin dabe, baina bueno, jarraitzen dabe bidean, ez da. Bon, nik aukeratu dut Virginia Gil Rodríguezen liburu txiki bat, erresleitzen dena, La pintura de la voz, eta aukeratu dut bi gauzen gatik. Bat, liburu atsegina delakoz, idatzia daola sentimentuen aldetik, goxotasun haunitzekin, eta liburua bai irakurtzerakoan eta finitzerakoan ere gustura gelditzen za. Eta gero bertze aldetik originala iduritu zait gaia. Gaia hartzen du fikziozko gizarte batean, baino arras hurbiltzen aizaigun gizarte bat da, non kokatzen du mundu mailan ja ez da idatziz, eskuz idazten. Idazten da bakarrik teklatutan eta irakurtzen da pantailetan. Orduan ja munduan zehar bakarrik bi hiru lagun gelditzen dire eskuz idazten dakitenak. Gabezi horrek, eskuz idazte horrek ekarri du gizartea gaixotzea, alde batetik bakardade handian bizi da gizartea, jendeak sobera fite bizi da, sobera azkar bizi da eta galdu du bizitzaren zentzua. Ari dire denbora guztian tuaritu eta ez dire gelditzen pentsatzen. Orduan hori lotzen dute tekleatzeko abiadura horrekin eta baitare hitzak gizarte hortan hitzak ja galduak dituzte bokalak eta dena abreviadura bidez idazten da eta orduan hori da liburuaren gaia, baina horren barnean badago bertze ipuin bat izan ditzake bi narrazio batera eta bi bertze narrazio hortan protagonistak dire letrak berak eta letrak bizitza badute. Letra digitalak eta eskuzko letrak haien arteko leia eta borroka eta letrak mintzatzen dire. Eta horren gatik aukeratu dut, gustura leitzen den liburua da, harina, jikia eta gero originala da, pues, alde batean fikziozko gizarte bat isladatzen du, baina gero eta gehiago ematen dugu gizarte hortara gaki garela. Uste duzu belaunaldi baten adierazgarri direla sei poeta hauek euren ahotsak? Belaunaldi batena edo ez guztiz esan nahi dut, bai, hau da ez daudelako dandanak edo, bai, hau da lehen Jonek esan duen bezala irizpide nagusi horretan ez sendotasuna, baina badaude ere, bai, orduan liburuan zera prologoan kontatzen den bezala badaude obra bakarrekoak, badaude beste batzuk kanpoan geratu direnak, orduan igual ertzia izan daiteke kontsideratzea diot hori, ez? Hau da, haiek direla, zera, ordezkari bakarrak edo, ez? Nik dena dela, holan, galdetzen baduzu zer den belaunaldi literario bat, nik esango nuke ezetz. Osea, hemen bakotsak bere bidea egin du eta bueno, bestalde batetik nienago belaunaldi literarioan alde, beraz, iruditzen jata egileak aipatu behar direla, prozesuak aipatu behar direla. Eta neurri batetan, prozesuak begiratzen badira, nik bai esango nuke neurri batetan, hemen badagoela garai bateko itzala. Ez neuk esango honek direnik behar bada osotasuna agertzen dabenak, baina neurri batetan, hemen agertzen diren berak aipaturiko gai batzuk badira gizarte honek garbian, bere barruan dituen aipamenak edo simboloak edo gaiak, ez? Nik neurri batetan bai iruditzen jata hemen badagoela epe baten isla, gizarte epe baten isla. Eta horrek liburuari ematen dio batasuna, dudarik gabe. Bai. Baina zaila da hori, zentzu ez nik esan duan bezala, zentzu ertxi batean belaunaldiak mugatzea eta bai, eta hori, gainera
Igual hori, belaunaldien existentziak azken finean ere ikuspegia pobretu egin ahal duelako, azken finean, horregatik zu diozuna, ez? Ez sinestea horretan. Nik ez dut askorik sinesten, ez egia da. Belaunaldi literarioetan, bai prozesuetan eta bai proiektuetan, ez? Baina, ez Espainian bakarrik erabiltzen da belaunaldi literarioaren kontzeptua, berezia da, ozera, hemen txe bakarrik eratu da. Eta orduan, eta guk, Euskal Herriko literaturan ere, belaunaldiak badu oraindik, baina toki bakarrak dira. Besteetan, erabiltzen dira beste irizpide batzuk literaturaren historiaz hitz egiteko. Gomendatuko nizueke Patrick Svenssonen Aingiraren Evangelioa. Ez dago euskaraz oraindik argitaraturik, baina gaztelaniazko bertsioa badago eta frantsesezkoa ere bai. Zaila da pentsatzea nola idatz daitekeen horren liburu ederrik Aingira bezalako izaki antipatiko batez. Eta aldi berean existentziaren inguruko hausnarketa zoragarri hori egin. Ezagutu behar dugun poeta Regina Jose Galindo deitzen da, Guatemalakoa da, eta idatzi duen liburua deitzen da Oilo Ipurdia. Eta artefakto honetan agertzen dena dela bizatitan, kartoizko kutsa honetan agertzen dena dela harakinek baliatzen dutena, eta hor liburuzka bat, eta liburuzka honetan agertzen dira Regina Jose Galindok egiten dituen performantzak. Adibidez, sartu da kutsa honetan biluzik, eta artista feminista da, poeta feminista da, eta emazteek pairatzen dutena salatzeko arte garaikidea sortzen du. Hasiera harrigarriko liburu bat Carlos Linazatoren Apenas, aipatuko nuke, oraintxe atera da erdarazko bertsioa, eta hasierako testu laburra benetan harrigarria da. Naiz eta barruan ere idazlea ezagututa bat topatzen dituzun etengabe gauza harrigarriak. Baina hasierako testu hori benetan berezia eta harrigarria da. Gaur okerreko hankarekin jaiki naiz, arbola eroriaren ezpalez egindakoarekin. Horri buruz Apenas dagoen ezer kontagarririk. Egun poeta gazte batek bere obra argitara eman nahiko balu, hiru bide dituela diozue liburuan. Azalduko diguzue zeintzuk diren? Bai, bueno, bata igual nebasiko naiz, eta gero Joni emango diot hitza, bai, lehiaketena da, bai. Orduan gazte, esain gazte, bai, baina bueno, hor daude lehiaketak. Erakundeek bultzatzen dute, bai, sormen poetikoa, eta hori nik esango nuke lehena dela. Gainera, beti ere, sariek, hau da, sona eta ospea, bai, zabaltzen dutelako, lortzen dutelako, eta hor badago ere publizitatea, eta normalean liburuaren agerpena, normalean esaten dugu, hainbatetan hori ez delako izan, bai. Eta, bueno, bestelako bideak, ez? Bai, ez. Egia esateko, bueno, itzultzen az berriro, antologia ingen dunean, hasi aurretik ingen duen, panoramaren azterketa kasik soziologiko edo kasik estadistiko bat, ez da? Eta nire harridurarako, nik uste neban, sariaren bidez, poeta gazteek bere burua agertuko zutela, eta bigarren bide bat editorialak dira. Eta hor ere, kontuen hartu behar dugu, poesia jetxi egin dela editorialen argitalpen orduan, susa izango litzateke hor salbuespena historian zehar, eta momentu enten, balea zuriak kasi-kasi bakarrik poesia argitaratzen du. Orduan, argitaletxeek ere, poeta gazteak, bultzatzen dituzte, ez dago dudarik. Eta hirugarren bidea da autoedizioa, eta nire harridurarako gertatu zen kasik-kasik berriro, larogeitik ona sortu diren poeten arteko obra argitaratzeko unean, Eren Azala sarien bidezkua, Eren Azala editorialen bidezkua, eta Eren Azala autoedizio. Autoedizio asko eginda, baina dena dela usteot autoedizioak ez duela lortzen
zabalkunde handirik. Naiz eta nik Mundakan auzokide bat dakat, bere poesia, bere kabuz argitaratzen da bera, eta orain interneten bidez eta esan du edizio osoa, esan zidan edizio osoa, saldu induela. Beraz, badira beste bide batzuk, behar bada, bueno, nik aitortu behar dut, nik jarraitzen ez ditudanak, eta neurri hortan ez jakitu nanaz, eta beti pentsatu izan dut, autodizioak ez duela jartzenik, baina honek esaten dit, ez ez, berak lortzen duela zabalkunde bat, bere kabuz, bueno, berri-berria da, ez da orain 10 urteko autodizioa, edo orain 15 urteko autodizioa. Ez berria da, eta honek dino baietz, berri sinistu behar dut. Bai, baina autoedizioaren azken finean ez, bebai, lehen komentatu duguna, bilatzen baldin baditugu zenbat errezeina publikatzen diren, hau da, autoeditatu diren liburu poetiko hori buruz, ba hori oso gutxi edo ia ez dira existitzen, hau da, oharkabean pasatzen direla ez, nola baite edo zera, kritikaren arloan, orduan, bueno, salmenten kontua agian izan alda, eta beste gauza da nola baita edo, hau da, kalitatezko zera ez, edo erreseina bat agertzeak horrek ze suposatzen duen, ez bakar liburuaren zabalkundeari begira, baizik eta kritiko batek aztertzen duenean ze balio topatzen duen, ez? Eta igual, autoeditatzen diren liburu horiek edo itzuri egiten diote, nola baita edo zera, erreseina edo kritiken begiei. Bestalde, Jon, liburuan aipatzen duzue nolako gorazarre errepikakorra egiten zaien poeta berriei? Ez da poeta berrien kasua bakarrik. Idazle berri guztiak nik uste dut ongi etorri eder bat daukela gure sistema literarioan. Bai, hola da, egia da sistema literario batek berrikuntza behar duela, eta orduan idazle berriak beharrezkoak direla, orduan... bat agertzen denean, egia da, kritikak oso aldekoak izaten direla. Bueno, lehen egunean Galiziako adiskide batekin hitz egiten nuen, eta bera ere, bera kexatzen niri barditzait. Bera kexatzen zezaten zuen, bueno, hemen ez dago kritika txarrik. Bueno, en literatura txikien ezaugarri bat omen da, ez gure txantxa izaten da kritika txar bat egin ezkero adiskide bat galtzen duzula. Korporatibismoa. Ez, nik binez eta korporatibismo iruditzen. Nik uste dut gure sistema txikia dela, eta neurri hortan jente berria, beharrezkoa dela. Orduan, ondo dago ongi etorri ematia, ez da. Gertatzen dena da, hori ongi etorri hori beti gauzatzen dela aldeko kritika batetan, ez. Eba da, autopertzepzio bizkat nazia dekon pertsona bat. Zarkitze programatuak ingertatu zeite, hainbat fazetatik basatu nazela, eta ez dakit, hasieran nion tretzazo pizkatzo bat, baina, bueno, denborarekin eta distantziarekin hasienaz pizkatzo bat onartzen eta, bueno, adizkidetzen. Kontzientzia feminista ez dakit, poesia denez, azkenien pertsonaren arabera eta momentuaren arabera, ba, ez dakit, esan nahi bat edo beste emonaldiakie poemei, eta, bueno, nik bibentzia oso zertz batetik idatzi dut, eta hortan egonda feminismoa eta batez be transfeminismoa nahiko presente, eta, bueno, ba, zentzu horretan, ba, igual, eukidezake olako erro bat transfeminismoen, eta, hori, ez dakit. Gaiari eta gilari, batez be. Ba, uste dute kaligrafia dela be bai idazketa prozesuaren parte edo elementu bet, eta... Ez dakit, azkenean esaten du asko zelan zauzen eta idazten dozunaz, ez? Eta uste dute horregatik dekotela nik tendentzia eskuz idaztera. Orduan boligrafoaren eta arkatzaren artian, igual boligrafoa. Bani bezala, txikia. Boiera. Dekon esan nahiagatik, korpustu aldan hitz bat delako eta azkenien komunidadea sortzeko gaitasun eta potentzialitatea dekolako. Ba, zenbaki bitarrek, baina igual formula bitarrak dira gehien mugitzen nautena, ez? Azkenien batez be jendartia zailkatzeko erabiltzen direnien.
azkenien neuren helburua da pizka bat elkarren kontrakoak diren bi fikzio sortzi eta batari besteari baino balio handiagoa emoti. Orduan ba, parametro horietan sartzen ez garenok jartzen gaituzte igual olako esleku sozial batien. Orduan igual ba hori, makinek funtzionatuko da bela zenbaki bitarrekin, baina pertsonok ez. Konplexuagoak garelako. Ba, geroz eta gutxiago erabiltzen dut, baina uste dut Twitter, tenetarik dago, onerako edo txarrerako baino. Zer iritzi duzue hezkuntza sistemak poesiari ematen dion lekuaz? Hasen nolako galdera, Jolanda. Ba, printzipioz gutxi, nik neuk diot, zilegi bekit, bai. Ba, azken finean, unibertsitatean lan egiten eta etorkizuneko maisu maistrak norabaito prestakuntza horretan, ez? Eskolak ematen ditudala, haiek dituzten gabeziak, diot, unibertsitatera ekartzen dituzten gabeziak, ba, handiak izaten dira, bai? Poesia izaten da, ba, bueno, oso gauza urruna, oro har, bai? Hori alde batetik. Eta gero, eskolen errealitatea zein den, bai? Printzipioz oso gutxi. Oso gutxi, oso eskasa, bai? Nik uste dut erremintak falta zaizkiela, bai? Poesiak ere batzutan oso zera iritzi eskasa edo babes gutxi jaso duela eta orduan diot hori oro har hartuta, ezin da zentro begiratu, batzuetan dinamizatzaileagoa izango delako, baina printzipioz poesiak leku gutxi daukala uste dut hezkuntza sisteman, ez? Ganera, Palomak egin du tesi bat azalduz tesi doktorala, doktorego tesi bat serioa. Azalduz, zer irakurtzen dabeen gure hezkuntza fakultateko ikasleek. Eta orduan, berak esan dezake, zer irakurtzen duten, ez? Poesia ez da sartzen. Ez da sartzen haiek hautatzen dituzten, irakurketa horietan. Gainera dago hori, distantzia handia. Hau da, geratu direlako, poesia zer den aurreiritzi batekin. Berriz ere orokorrean, diot, bai? Momentu honetan eta orduan nahiko etzigarria egia zan panorama, bai. Kaixo, Jaiza Ferrengaiz, Alkoikoa edo Alakantekoa, eta hau da gomendatu nahi dizuetan liburu gogokoenetako bat. Julia du izena eta idazlea Isabel Kiarasimo da. Isabel Kiarasimo Alkoin jaio zen, pasaden mendearen lehen erdian, eta 2020an hil zen pandemia aurretik. Lehenetarik idatzi zuen, baina batez ere nobelak, eta hau da beren nobela ospatsuenetako bat. Juliaren historioa, Revolució del Petroli edo Petrolioaren iragutza garaian kokatzen da. Hau da, 19. mendearen amaieran, eta protagonistak egun fabrika batean lan egiten du. Langile bizitza izan erren, estatu salbatzeko aukera du maitasun harreman bati esker, baina ez da erraza izango ez familiaren iraganagatik, ez egoera politikoagatik. Orduan, pertsonaiak eta euren historioak evoluzionatzen duten bitartean, gertakari historikoak gertatzen dira Alkoin. Arango da, petrolioaren iragutza, bere matxinadak edo herriak alkatea iritzea adibidez. Eta bueno, bukatzeko, espero dut irakurtzea eta gozatzea, eta bueno, eskerrik asko, agur! Bidea eta Zauria izenburua sei poeta hauen obran oinarrituta dago. Bai, kostatu jakun izena, ez, gero, lehendabiziko bertsioan bakarrik zean zei poeta gazte, zei taizer. Bai, ibilbidea, bai, ez, bide zidorra, eta hor bueltaka. Eta bai, eta bai, ez garbi dago nik uste dut poesia horren ezaugarri bi direla. Patata prozesua, bizi prozesua, bizitzaren barruan, bizitzak dakarren bidean poeta honek hausnarketan ari dira. Eta gero bestalde batetik dago neurri batetan Zauria, ez? Konformez egotia. Realitatearen aurrean zera, ez? Hausnarketa horrek egin behar du, ez? Zizelatu, zartu, agertu. Oain, denporarekin konturatu naz, Bidea eta Zauria eta Balea Zuria kasi-kasi homofonoak direla, eta orduan hor badago baita editorialari egindako publizitatea. Ez, poeten lanetatik hartutako metafora bidira. Behar genduzan, metafora indartxu bi eta argiak adierazteko zer dagoen libroaren barruan. Bai, Bidearena oso argi genuen, bai hori agertu behar zela, bai ala, bai.
Eta gero zauriarena, bai lehen esan dugun bezala, ez? Hau da, gizatiarra eta munduan existitzea eta gazte izan ala ez zaurgarritasuna, bai? Eta orduan poesia ere asko elikatzen dela. Zaurgarritasun mota asko, bai? Horregatik abotz diferenteak, baina hori igertzen da, bai? Maitasuna, eriotza, orduan zaurgarritasun, ez? Horretatik ere, ba, agertzea, zauria, homofonoa izan ala ez. Uste duzue jarraituko dutela poesiaren bidetik sei poeta hauek argitaratzen? Nik pentsatzen dut baietz. Hau da, bueno, daukagu kasu berezia, bai, lehen komentatu duzuna, Jon, eta da Benitorena, esan nahi dut. Baina ikusteko dago, bai, printzipioz ez daukagulako kristalesko bola magikorik, etorkizun poetikori aurre ikusteko, baina nik esango nuke baietz, Beate Etxebiteren kasuan nik oso argi daukat, bai, Inigo Astizek ere, Asier Larretxeak ere, baditu hor obra esan nahi dut ehuntzen eta bat baino gehiago, eta, bueno, Peru Magdalenak bebai atera du, esan nahi dut, urruan. Baiotko seiko bik, ja atara dabe obra. Peru Magdalenak eta Asier Larretxeak. Eta gero badakit, Beatriz Txiritek baduela gehiago, zerbait gehiago idatzita. Jone Gorostarzok izango du amatasunaren momentua, aitatasuna heltzen denean edo amatasuna heltzen denean, hor gertatzen da, ba, astiaren arrasua. Baina, geratuko nintzateke zer batekin, ezta? Mirena Gurmeabek orain gitxi esan zuen esaldi batekin. Euskal literaturan sistema txiki bat da, eta orduan berak poesia argitaratzen du 10 urterik behin. Hori aipatu zuen berak. Egia da, momentu batetan idatzi nuela baita ere, horko aurretiko zenbait poeta isilik geratu direla, edo zirela, Peio Txoteko adibidez, edo Leire Bilbao adibidez, eta hori esan, eta handik hilabete batera, edo bira, batzuetara agertu zen Peio Txotekoren liburu barri bat, eta Leire Bilbaoren liburu barri bat. Beraz, nik usteo ezin dugu lezan, ez dakigu, pentsatzen dugu baietz. Behar bada, hautatu ez genituen beste batzuk, bai, behar bada ez da bela jarraituko. Batez ere, hori laro eta bostean jaiotakoak, eta gero zerbait argitaratu zutenak, eta, bueno, baina ikusiko dugu zer ematen duen bideak. Bai, barkatu. Gainera kontua dabe bai atz poetikoa, esan nahi dut, poetikoa edo narratibara lerratzen diren, ote diren, zebatxotan igual, zera liburuan esaten dugun bezala, azten dira, bai, obra bakarreko poetak, baina gero topatzen dugu, zera, narratibako egile, bihutu edo bilakatu direla, ez? Orduan, horretan ere kontua da, ze sormen lana nahi duten, argitara eman. Ea poesiaren hildotik edo narratibaren hildotik, ez? Orduan, horrezagatik ere. Poesiaz baldin bada, nik uste duzi autore hauek, modu itxaro pentsuan, bai, nik neu behintzat, baietz, jarretuko dutela. Salbuespena hori, bai, hau da Benitorena, edo. Saiakeratik, kazetaritzatik eta fikziotik duelako eleberri hibridoa dela esan dute. Autopertzeptzio ariketa editorearen esanetan. Fermin Etxegoien idazle eta kazetariaren lana ezagutzen duenak estimatuko duen liburua. Irene Hurtado de Saratxok itzuli duen liburu honetako 11 narrazioak autobiografia eta saiakera literarioaren artekoak dira. Niatik abiatuta, errealitatea eta fikzioaren bidez guztioi buruz hitz egiteko. Elgeta edo Intxuzabal izen ordez ezaguna zen Jacinto Ribas Trikitilole ospetsuaren bizitza eta abenturak komikira ekarri dituzte Koldo Izagirrek eta Dani Fanok Euskal Herriko Trikitixa elkartearen eta Ikastolen elkartearen laguntzarekin. Paloma, nik uste dut, euskal literaturak baduela mantxo egoteko, lasai egoteko tendentzia bat, ez? Urak ez diraskori mogitzen. Eta gero bat batean badago estanda bat, adibidez, orain, poesia sari nazionala Mirena Gurmeaberi. Estanda horrek ere mugitzen dituela urak, ez? Eta ekartzen dituela berritasunak.
Ba, nik alas ere pentsatzen dut. Eta espero dut etorkizunean Mirena Gurmea beren sari honek, oihartzun gehiago ekarriko diola euskal literaturari baino, ze uste dut hor Bernardo Atxaga, Sasar Vitoria, Arkaitz Kano, bai, Kirmen Uribe baditugula potenteak, baina batez ere poesiari, bai, hau da poesia beti minoritarioa delako, eta uste dut baietz, berezko izango dela eta modu itxaropentsuan edo.